bi kontaktuak haien etxean izan ziren, biak, bueno, desente luzeak izan ziren, ordu eta piko, bi kasuetan, fijo eta oso osoak izan ziren, begirunez egin ziren, eta agurra, behintzat, ba, izan zen harrera baita ere, baina agurra izan zen oso oso unkigarria. Eta batez ere, adierazi nahi dizuet, iruditzen zaidala, kasu honetan, garrantzitsuena dela aurrera pausuak ematea. Eta hau, aurrera pausua da. Hemen importanteena ez da xafla batzuk kaleetan jartzek, hori ere ez da importanteena. Importanteena da elkarbizitzan aurrera pausuak ematea. Eta hau, iruditzen zait, hasiera bat, besterik ez dela, onartuta ere, garrantzitsua dela esatea pausu bat dela, elkarbizitzarako pausu bat dela. Eta, bukatuko nuke, esaten, pausu gehiago emateko kapazak gugatik ez bagara ere, gauza izan beharko ginateke gure azteme alaben batik. Eta benetan izan da poza handia. Poza handia iruditzen zaidalako aurrera pausuak ematen ari garela, elkarbizitzaren alorrean, hau, aurrera pausu oso garrantzitsua da, xumea alde batetik, bi plaka besterik ez direlako, baina nik uste simbolikoki importantea da, ze azken finean hemen badago udal bat, eta badago hiri bat, esaten duena, zuekin gaude, eta gogoratu egiten dugu zer gertatu zitzaizuen. Eta ikuspuntu horretatik, familiek oso ongi ulertu dute, nientzako da, ba, bueno, ba, oso importante.